ikusentzunezkoaren irudientzat plangintza bat prestatzen dugun bezala, prestatu behar dugu soinuentzat ere. Horretarako egingo dugun lehendabiziko gauza, gidoi literarioa irakurtzea izango da, historioak eskatzen dituen soinuak zeintzuk diren jakiteko. Gidoiari esker jakingo dugu, eskenak elkarrizketarik duen ala ez, aktoren gandik zenbateko distantziara jarri beharko dugun mikrofonoa, eta abar. Horrezaz gain, eskena girotzeko soinuak filmazioan bertan jasotakoak erabiliko diren ere jakin beharko dugu. Horrela bada, eskenatokian bertan grabatu beharko ditugu girotzeko behar izango ditugun soinu guztiak. Playback delakoa erabiliko dugun ere jakin behar dugu. Playback filmazioan erabiltzen diren soinu bandei deritze. Soinu banda hauek aktoreek euren antzezpena doinu batekin sinkronizatzen laguntzeko erabiltzen dira. Soinuen gidoia ikusentzunezkoaren lehen muntaia egin ondoren burutzen da. Zergatik, bada muntaila hori egin aurretik ezin jakin dezakegulako, ez soinuentzako tarteak zeintzuk izango diren, ez tarte horietako zeintzuetan erabakiko dugun musika jartzea antzezpena indartzen laguntzeko. Beraz, elkarrizketak eta girotzeko soinuak barne dituen lehen muntaila egin ondoren hasiko gara soinuen gidoia prestatzen. Lehen da bizi, Elkarrizketak entzun egingo ditugu EA behar bezala grabaturik dauden ikusteko. Ongi ezpa daude, bikoiztu egin beharko dira. Zer da bikoizketa? Bikoizketa zuzenean jasotako elkarrizketa bat edo soinu bat soinuen gelan grabatutako beste batez aldatzean datza. Antzeko sistema erabiltzen da filmaren jatorrizko hizkuntza beste batez ordezkatzeko ikusentzunezkoan iradokizunak sartu nahi baditugu, soinuen gidoian jaso behar ditugu. Eskenak girotzeko ditugun soinuak ongi entzuten diren, eta nahi dugun antzezpenerako egokiak diren ere egiaztatu beharko dugu. Eta grabazio berriren bat egin behar izango bagenu, gidoian azpimarratu. Azkenik, dizdira gutxiko eskena bati soinu efektuak medio pizgarria erantzi nahi badiogu, pentsatutako soinu efektuak deskribatuko ditugu. Musikak egundoko garrantzia du ikusentzunezkoetan. Izan ere, gaizkia aukeratutako musika batek irudien zentzua alda baitezake, Ikusentzunezkoaren musika sortzeko jarraitu hoien bidea gidoi literarioarekin hasten da. Gidoi literarioa eskuan zuzendaria eta musikagilea bildu egiten dira eta musikaren xehetasunak erabakitzen dituzte. Denadela ikusentzunezkoa muntatu arte ezinezkoa da jakitea zenbat musika behar izango dugun muntatu eta lehenengo ikustaldia egin ondoren jakingo dugu zehatz mehatz non nahi dugun musika sartu eta zenbateko iraupena izango duen zati bakoitzak. Datu hauek jakinda gero grabatuko ditugu piezak. nasketen horria soinu bandak dituen pista guztiez osatua dago. Pista bakoitzean berari dagozkion soinu guztiak modu ordenatuan adierazten dira. Beraz, nahasketa horrian ikusentzunezkoaren soinu guztiak agertzen dira. Nahasketa horrian laukiluze formako espazioa eskainiko diogu pista bakoitzari eta pista bakoitza dagokion bandaren barruan erakutsiko dugu. Horrela, banda bakoitza bere aldetik izango dugu. Elkarrizketen eta esatariaren banda, giroen banda, efektuena eta musikarena. Horrezaz gain, horriaren behe aldean denboraren lerroa jarriko dugu eta bertan soinu bakoitzaren sarrera eta irteera zehaztuko ditugu. Elkarrizketen eta esatariaren pistetan grabazio aldi bakoitzean jasotako itzjarioaren lehenengo eta azken hitzak soilik idatziko ditugu. Hori eginez gero, paper mordoa aurreztuko dugu eta irakurri behar duenari lana erraztuko diogu. Modu berean jardungo dugu efektuekin eta musika zatiekin. Efektuaren izena eta musikarena dagokien tokian idatziko ditugu. Nazketa horria egiteko erabiliko ditugun zeinuak hauesek dira. Lerro vertikal batez, soinua mozketa bidez hasten edo bukatzen dela adieraziko dugu. Ixa batez, jarraian doazen bi soinuak fundido bidez lotzen direla. Eta gezimutur batez, soinua sartu egiten dela edo desagertzen doala. nahasketen horria soinuen teknikariak erabiltzen du soinuen nahasketak egiten dituenean. Soinu bakoitza noiz sartu behar den eta noiz kendu behar den eta soinuak zein banda edo pistatan dauden jakiteko. Piskanaka eta pista ezberdinetan ikusentzunezkoak behar dituen soinu guztiak kokatu ditugu hiru multzotan. Elkarrizketen bandan pista ezberdinak sortu ditugu eta euretan elkarrizketa kokatu ditugu irudiekin sinkronizatu eta gero. Esatariaren jarduna ere pista horietako batean kokatu dugu. Efektuen bandan ere pista ezberdinak sortu ditugu eta euretan girotzeko soinuak eta soinu efektuak kokatu ditugu. Musikaren bandan, erraz asma dezakezuenez, musika zatiak kokatu ditugu. Soinuen bandaren sorkuntza, banda bakoitzeko soinuak elkarrekin nahastuz hasten da. Hau egitean, soinu bakoitza bere aldetik erabiliko dugu, bere volumena, tonua zein bestelako ezaugarriren bat egokitzeko. Bandetako soinuak nahasturik ditugunean, bandak nahasteari ekingo diogu. Lan honi orekatze lana deritzo. Bere sedea soinu guztiak orekatzea da. Bigarren mailako soinu batek ez dezan lehen mailako bat aspiratu. Esate baterako, ez bat ez hitzak itzak baino altuago entzun. Filmak beste hizkuntza batzuetara bikoizteko asmoa dugunean, nazioarteko banda izenekoa sortu hoi da. Banda honetan, filmaren soinu eta efektu guztiak daude, elkarrizketak eta esatariaren jarduna izan ezik. Horrela, beste hizkuntzako testuak nazioarteko bandari erantzi baino ez dugu egin behar bertsio berria lortzeko. Soinua, hain da material berezia, irudia bera ere eraldatu egiten duela ikus ditzagun ideia batzuk esandakoa egiaztatzeko. Soinu batek irudi bat ordezka dezake. Girotzeko soinuak baino altuago entzuten den soinu batek emozio bat nabarmentzeko balio dezake, edota deskripzio zehatz bat egiteko. <tusurra> Atzean entzuten diren soinuek ez badute loturarik irudiarekin? ikuslearen harreta eta jakin mina sor dezakete. Girotzeko soinuek dagokien irudiak ordezka dezakete eta soinua dela medio toki jakin batean kokagaitzakete. Girotzeko soinu bat behin eta berriro errepikatzen badugu, estuasuna sor dezakegu ikuslearen gan. Soinu ezagun bat beste batez ordezka dezakegu ikuslea ustekabean arrapatzeko. soinu edo musika bat eskena batetik bestera iragaiteko erabil daiteke. soinu edo musika bat ikusleari protagonista berriro arriskuan dagoela esateko erabil daiteke. bi lagunen arteko elkarrizketa bat, musika batez ordezka daiteke, pertsonaien Espainiak mugitzen ari direla ikusten ditugun arren.